Kaixo, Oier naiz, eta gaur egingo dugun jolasan bakarrik erabiliko dugu boligrafo bat. Boligrafoarekin atzamarretan aurpegiak margostuko ditugu. Ikusiko duzue orain nola egingo dugun. Hartzen dugu boligrafoa eta geure atzamarretan aurpegiak margosten ditugu. Holan. Atzamar guztietan egiten ditugu. Batzuk pozik egingo dira, beste batzuk triste, beste batzuk haserre. Eta atzamar guztiekin egiten dugu berbera. Gero, beste eskuan hasten gara egiten. Ondo. Laguntza behar baduzue, eskatu amari edo aitari. Bukatzen dugunean, uzten dugu boligrafoa eta eskuekin geratzen gara. Orain egingo duguna da, arna sartu, botatzen dugun bitartean, atzamarrak musu ematen dute. Berriro arna sartu, beste musu bat eman. Arna sartu, eta botatzen dugun bitartean, beste musu bat. Arna sartzen dugu, eta beste musu bat. Arna sartzen dugu, eta botatzen dugun bitartean, guztion artean musu. Arna sartu, eta berriro guztion artean musu. Ondo, orain beste eskuarekin egingo dugu. Arna sartu, eta botatzen dugun bitartean musu. Arna sartu, eta botatzen dugun bitartean musu. Arna sartu, eta berriro botatzen dugun bitartean, beste musu bat. Arna sartu, eta botatzen dugun bitartean, beste musu bat. Arna sartu, eta orain guztion artean musu. Arna sartu, eta berriro botatzen dugun bitartean, guztion artean musu. Ondo. Eta orain, bi eskuen artean arna sartu, eta botatzerakoan, musu. Arna sartu, eta botatzen dugun bitartean, musu. Arna sartu, eta botatzen dugun bitartean, musu. Arna sartu, eta musu. Sartu, eta musu. Orain guztion artean, arna sartu, eta musu handi bat.
Berriro arnaz hartu, guztion artean berriro arnaza botatzen dugun bitartean, musu, oso ondo. Bueno, espero dut gustatzea. Eskerrik asko eta ikusiko gara.